Ezkerraldeko hainbat feministon artean antolatu dugun egitasmoa da, Portugaleten martxoaren 23an burutuko dugu, eta eskualdea feminismo sustitzera gatoz. Feminismotik eraiki nahi esan dugun espazioa da, eta orduan etortzeko eroso sentitzen den eta gainontzekok eroso sentierazten gaituen gazte feminista oro gomendatuta dago. Hainbat espaziotan gazte feministok hamaika biolentzia eta zapalkuntza pairatzen ditugu eta horregatik ezinbestekoa zaigu propioak zaizkigun espazioak sortzea, gugandik eta guretzat sortuak direnak. Orduan horri pixka bat erantzun emanez eta balio feministen sustapena eta gure arteko saretzea emateko sortzen da zaparrada feminista. Egitarauari dagokionez, hasiera emango diogu egunari hemen merkatuan antolatutako mahai inguru zentralari, zeinetan transfeminismoa eta feminismo dekolonialaz arituko gara. Ostean bazkaria izango dugu eta horrekin batera bazkaloste girotua. Eta arratsaldeari dagokionez, sexologiaren gaia landuko dugu. Bi tailer ezberdin planteatu ditugu honetarako, alde batetik desiren eraikuntza eta honen deseraikuntza, eta bestetik fantasia erotikoak feminismotik eta sexologiatik zelan ulertzen dugun lantzeko beste tailer bat. Ostean, Portugaleteko kaleak hartuko ditugu sastrakarako bidean karropoteo batekin, eta egunari amaiera bukatzeko aisialdi eskaintza zabal bat izango dugu sastrakan bertan, zeinetan afaria egongo da, ekitaldi politikoa izango dugu, kontzertu bat eta ostean DJ Zorritasekin bukaera emango diogu egunari. Jarraikortasun bat ematea bai gustatuko litzaiguke beste formatu edo egitasmo ezberdinen bitartez. Eskualdea eta gure buruak feminismoz bustitzea beharrezkoa da, beraz ongi etorriak zarete eta busti zaitezte.